ospatzen da munduko txoko guztietan. Bai? Bai. Munduko txoko guztietan. Kontinente guztietan daudelako euskaldunak. Eta euskara! Gutxien espero dugunean entzun daitekelako. Lehenengo euskararen eguna? 1949an ospatu zen, abenduaren 3an. Uf! Aspaldi! Jai hau Euskal Herrian eta atzerrian ere ospatzen da. Argentinan, Uruguai, Venezuelan, Inglaterran, Italian. Uf! Urruti! bai, gaurkoan euskara bildu gaitu. Jai eguna hasi da. Bat, bi, hiru, lau! Holandu! Euskaraz! Inti! Euskaraz! Ligatu! Euskaraz! Ikasi! Euskaraz! Eta lan egin! Euskararen alde! Bizi dugu zapalketa, bizi gera zapalduta, amets bat esku artean, beldurrak ezkutatuta, etxaiaren gonapean lurreraino makurtuta, nondik